Dokumentuak 10 gai estrategiko biltzen ditu eta horietan lehendakariak EAJarekin akordio bat lortu nahi du. Lehendakariaren kabineteak jada igorri dio EAJari bi aldeek akordioa lor dezaketen 10 gai estrategikoak jasotzen dituen dokumentua. Dokumentu horrek lehendakariak eta Iñigo Urkullu EAJaren presidenteak duela astebete pasa lehendakaritzan izan zuten bileraren puntu nabarmenenak laburbiltzen ditu. Idoia Mendia Jaurlaritzako bozeramaileak berriro adierazi du lehendakariaren ekimen honen atzean akordioa lortzeko borondatea dagoela. Lehendakariaren eta gobernuaren asmoa da oposizioko alderdi nagusiarekin akordio batera iristea, herriari eragiten dioten eta gobernuaren legegintzaldi bateko ekintza baino haratago doazen gai garrantzitsuen inguruan. Bi proposamenak aztertu ondoren, lehendakariarena eta Urkullu jaunak urtarriaren 29ko bileran aurkeztatukoa, iruditzen zaigu akordio batera iristeko aukerak badagoela zenbait gaietan. Dekalogo bat da eta bertan osasungintzaren erreformak, hezkuntzaren modernizazioa, langabeziaren aurkako borroka, udalen legea, gizarte politiken iraunkortasunari buruzko akordioak edota terrorismoaren aurkako batasuna bezalako gaiak biltzen dira.